Komunikazio ikasketak bukatu berri dituzten 3 ikaslek gradu bukaerako lana egin dute Erriberako euskararen egoeraren inguruan. Nafarroa oinez iriste arden honetan, beraiekin hitz egin dugu Badira Bagara dokumentalari buruz. Olatzek, izenburu bitxi horren atzean dagoen istorioaren berri eman digu. Neska bate planteatu zigula, Itziar ateratzen dokumentalen behar planteatu zigun Euskal Herria argia ikastola egongo ez balitze izango litzaken. Orduan azkenen Tafaiaino egongo litzaken mapa bat, eta irudikatu genuen mapa hori, eta pixkat muga horietan daola hitz egiten kontuatu ginen beraiek ez anima zeuden Euskal Herriak zati handi bat galduko lukela eta ondorioz Euskaldun asko galduko lituzkela. Eta orduan horregatik, beraiek balin baia gue baita gehalako da, herri baten siniste eulako. Saiatu gara egiten dokumental ez oso luzea eta gai hau askotan tratatu izan da, baina saiatu gara beste ikuspuntu batetik kontatzen eta puntu pertsonaletik kontatzen ikusten duen jendeari apur bat bihotza edo iputzeko. Dokumentala ekoizteko, argia ikastolako ikasle zen gurasoen laguntza ezinbestekoa izan da. Ikastolakoek etxe bat utzi seguten talde hortatik ez dugu arazorik. Orduan juten ginen Twitteraraino, grabatu eta gero bueltau, grabatuko guztia hor alde batean utzi eta hasi azterketekin, lanekin. Erriberako euskararen egoera beraien begiekin ikusi ahal izan dute. Oso prekaria egoera baten daude, bai euskara bertan eta baita euskaldunak baita ez. Han pixkat hizkuntza minoritario eta minorizatua da, ze azkenen Erribera guztin euskaraz hitz egiten taldea da argia ikastolako ikasle eta guraso batzuk. Ara heldu ginen eta ikusi genuen beraiek egiten zuten esfortzua euskaraz ikasteko sala izugarria. Eta orduan, gero etxera bueltatu ginean, hasi ginen pentsatzen, eta esan genuen, benetan ez dugula aprobetsatzen gu bertan daukagun aukera, ez? Igual, beraiek euskara ikusteuela igual baita haratago eta sakonagoa dan zerra ezera, eta igual guk nola naturaltasunez hartze duen, igual ez gara jartzen pentsatzen dezta zen olako garrantzi haukan gure eguneroko bizitzan, ez? Gero kenduko gali gute hola, ez dakit hola eta funtzionatuko genuen.